Igande hontan, Zarauzko Aire Zabaleko 46. pintura azkarra lehiaketa ospatuko da. 12. Julian Ugarte oroimenezkoa izango da aurtengoa. Artezaleak elkarteak antolatzen du lehiaketa hau eta Zarauzko udalak eta turismo bulegoak babesten du. Parte hartzaile bakoitzak bere mihisea eta astoa eraman beharko ditu. Mihiseak lehiaketa egunean goizeko 9:00 laurden gutxitatik 10:00 bitartean zigilatuko dira Sanzenean. Artistek ordu batetatik ordu bietara bitartean aurkeztu beharko dituzte beren lanak lege zaharren enparantzan. Lanak kalean egin beharko dira, gaia Zarauzko alde zaharra baita. Teknika aldetik askatasun osoa emango zaie. Epailei dagokionez, artezaleak elkarteak aukeratutako profesionalak izango dira eta guzien artean zein den egokiena erabakiko dute. Irabazleak 1.100 euroko saria eskuratuko du, Julian Ugarte trofeoaz gain. Bigarren geratzen denak berriz, 800 euroko saria jasoko du eta hirugarrenak 500 eurokoa. Helduen lanez gain, gaztetxoenak ere izango dute saririk. 12-16 urte bitartekoek 150 eurotan baloratutako materiala eskura dezakete. Aurren mailan aldiz, 8-11 urte bitartekoek 100 eurotan baloratutako sorta izango dute. Kalitate falta badago, sariren bat eman gabe gera daiteke. Sari banaketa eta aktaren irakurketa ordu bitarditan izango da lege zaharren enparantzan. Saritutako lanak udalaren esku geratuko dira. Aurtengoan beraz protagonista gure alde zaharra izango da eta hobekien margotzen duenak herriko bazter hauetako bat 1.100 euro irabazteko aukera izango du. Badakizue, igande goizean alde zaharrera hurbiltzen bazarete, zuzenean margolariak zein txoko aukeratzen duten eta zer nolako lana egiten duten ikusi ahal izango duzue.